Bai, egiz esan bukaera oso ona, nahi neban moduan, feliga irabazita, etxian, azkeneko partidua jolasten, azkenean urte gogorra ukidot eta ez dakit izan helduko nintzen ero ez jolastera, eta bai, egiz esan espero moduan, eta ez apolitza. Egun atzo eta pentsatzen da, nahi, bai, gisa, nahi, ez dute jolastuko gisa barri do, ez? Uste dut, bizi arte, bat nazela konturatuko dugu altzea da, nero ez esan nahi da benorrek, baina, bueno, azkenean aldaketarako gogoa bebai badakar, nekia bebai, azkenean gorkut putari betrote asko ditzen jako, belaunai abanekan bitxatzen azkenen gurtietan, adina bebai, ez? Azkenean adin batera altzen zara eta guztora zaoz, eta emakume izan da ezberdina da, ez? Gizonezko batek ba, igual nahi dago beran karrera alik eta gaitzen luzatu aldago gaitzen, emakumeetan bebai ezberdina da. Eta, bueno, gero ba, lan egoera bebai azkenean balanean hasi nahi, hasi nintzen, eta, bueno, ba, azkenean urte asko gozatu dut, eta bueno, polita izan da, agurre zatia da. Badakit, egon zela hemen 15 urte ez, eta bueno, askotan galdetzen dazte zelan, ba, segaitxik egon zara, ba, ondo gona zelako ez, beti eukidotelako zere ginez berdin bat, eta zeo zer, ba, gozatzeko guztu behai gainera taldiak horuz joan dela, eta, bueno, ba, guztu lagun zelako. Nire buruari galdetzen dut, zatero, zelan inaldoun ez, ba, erakartzeko behai, ez dugu bakarrik, ustot ez dugula laguntzen, zumentxe publiko eta zuizibiarrik, gure helburu izan behar dela, jendi erakartzia eta horretan ustot gero eta hobeto goia zela, atzilengo goztian bideo eta beteta gontzan, eta ustot horretan, eta oin ba, diru privatua erakarri behar dugu, ez? Eta ustot erakarriz eta ustot azkenean prentxan asko urtetzen garela asko, itxura hona eman dezakegula, lortu dugula pizkator hueko bat eukitzia, eta bueno, publizitate moduan bebai ustot, erabili daitekela bera-beran imagina beste gauza batzutarako, eta ustot hor izango dela, hor hongo dela gakoa. Falta izan jatan, ba, a ber, bera-beran beti pentsatu izan dut, Europako urte betian heldu ginean semifinalera. Eta beti pentsatu izan dut, bera-berak oinokan beste paso bat emoteko, ez liga bakarrik irabazi dugunean, liga irabazi dugunean, Europan beste pauso bat gehiago motia, ez? Eta uste dut aukera eukidogula bebai, eta, bueno, zirkunstantzia batzuk ero beste gaitxik ez dugula, ez gara la final batera heldu, baina uste dut hori izan dela erronpaka. Eta gero, bueno, klaro, beti gustatuko jatan, ez? Europa maia, oza, mundu maia, bai, europeo bat, ero mundial bat jolaztia, ez? Hori, gustatuko jatan, eta hori jokatu bari joango naz, baina, bueno, azkenean, nik nire eskuda honan, nire taldian gehiena lortu dut eta horrekin gelitzen az. Aukera eukidot eta egon zan urte batzuk, bai eukine bala, Espainiako liga ondo zegoan, ean, kanpora joateko gogua, ez, beste liga batzutara joateko, baina liga gaitxik bebai eta bebai kanpuan bizitzeko, ez, beste herrialde baten bizitzeko. Baina esan duten moduan, ez? Azkenean hemen eukidotu bai beti zehoz, azkenengo urtetan, ez? Izan zen, egon zen momentu bat, baina gero zen txampion hemen jolaztu eta jo, zelan ez duzu jolaztuko txampion bat, zelan ez duzu liga bat irabaziko, ez? Zelan, ezke azkenean, ba hori, gero lehen goban takizein aldeet ezoztan ez partida eta gero, zango nagoan jo, ezke zelan ez nintzen hemen egongo, zelan joango nintzen hemen dik, ez? Osea, azkenean ere txia izan da eta bera-berakin lortu dut. Guztau jatan, ez dakit. Partio bat, goberatzen duzuna? Azko, baina berri zena, lehen gogunekoa. Gol bat, nimesti izan dira, baina... Ba, lehen goguneko lehengua, ez? Guztu dut, nik zartzeko guanekala, baina jende guztiak bebai, hori izan gozten lan gu. Hori izan gozten dira, gehitzen goztau jatan azartia. Izan polita izango, bukatzen, atxan izan zera 0 gol, eh? Ja. Garaipen bat? Jo, ezke asko, irabazi ditun titulu guztiak, azkenean. Eta porrot mingarriena edo? Jo, porrot mingarriena, jo, asko gondia bebai. Baina, igual, lehenengo bidar, lehenengo kopa irabazi gendunean, aurretik semifinalera heldu ginean. Eta finala galdu gendun, eta azkenean finala galtzea beti dia gogorra da. Irabazi aurrekoa, ez? Bai. Pista bat, tantxo? Bide-bieta. Aurkari bat?
Ba, asko uki ditut, ez? Baina azkengo urte honetan rokasa, zuztot aurkari lehiak horri izan dela, eta itxako gara jaietan beba hori gozada bazan. Itxako bera-berak beti horren gozian, bereziak zian. Ez dakit idolo zalea zera, baina idolo bat, hola eduki duzuna? Puf, idolo bat ez dakit baina, momentu honetan ustot jokalari beti asko gustatu jata gainera, zilezion berakin egonaz, Carmen Martín izan da, ustot, beran bezuan magia dakala. Eskubaloia ze eman dizu? Zezan dozta bizitzeko era eta bizu modu bat. Eta kendu? Ba, denbora asko eta gehien bat hori. Gehien bat denbora eta momentu garrantzitsuetan, igual familiakin eta lagunekin ez egoteko aukera, baina uste dut emondo ez tala gehiago kendu ez tala baina. Tituluei eta garaipen zerren ari eta begiratzen diezo? Ba, egia esan ez, hori badakitzen bat eta, baina zerrendari ez dut, ez dut begiratzen. Problemarik arazorik eman dizu, ezagun izateak, ezagun, zeneak ezagutuko zaitu lako. Bai, egiz esan... Ez du gustatzen. Ez, esaten dut hartu jatzu nean ume bat eta, eta letari bai guztai jatzu ez, baina, bueno, ez nahi oso salia holan... eskertzekoa da eta ez dago besteri, oza, hori holan da. Intimidade pixkatea. Bai. Privat ez egon pixkatea. Bizitzeko leku bat? Zaraut. Eta galtzekoa, hola? Eta herri bat ermua, eh? Hori beba ipini. Bizitzeko ikan, eh? Eta hola galtzeko, leku desente ezagut dituzuzu? Bai, jo. Eukido daz, leku asko, ez? Ez que oporretan egon ez leku askotan bali, no? Nintzen, Nikaraguan bebai. Formentera iritu jatan bebai, Pirineoetan bebai, ezakit. Leku asko edo zeinekin ez, urte dut garrantzitsua dela zeinekin galtzen zaran. Zaletasun bat? Zaletasunak, bueno, asko ez, eskubaloia asko, eta oin azinaz, bizkat mendia beti asko guztau izan jata, eta oin azinaz bizka bizikletan. Eta azkenengo behari... Ez, mendikoan, bueno, bai, oin mendikoa edo zibia dut, baina lehen nekan txapuzita bat, eta... Eta, bueno, belaunandako oso nadanez, eta asko egun hau, oza, azkenengo hilabotean asko indot, eta guztau jata. Eskubaloi jokalari izan ez bazina, azken aurrekoa da, ja? Idari pez! Ze izango nintzen, ba, ez dakit lanian egongo nintzen ustot, eta enprosaburu. Ez dakit. Auskalo. Eta azkena, etorkizunean zer esan emango duen jokalari bat? Beti ikusten da hor, kontuz da honekin, gaztetxoa gondo bat hor. Igual presioa jarriko diozu, baina. Ez, baina nik uste dut, joe. Ba daude, jokalari... Bai, etxian, bai, ez derra rogeria eta maitan etxe berria, baina uste dut ja badiala. Osa, ez da, etorkizunean datozenak uste dut ja badirala, baina oso ondo, bai, usue, bai, alba, bueno, alba ezke ja bada, orduan esaten dut, bueno, gurekin dauzen gaztetxoak direlako, baina ja ez dira etorkizuna. Oso ondo, ala, nahiko. Listo!